Euskaraldiak atletikeri ekarpena argia egiten dio, nik uste dut atletikeri eta beste entitate eta gizarteari jakina iazko edizioan argi geratu zen, baina atletiken ere enpresa handi bat gara eta neurri hortan gu atletiken sartu ginenetik, zuzendaritza barri atletiken sartu ginenetik ohartu ginen atletik Bilbon badala euskararen arnasgune bat. Eta arnasgunea da nenean, langile askok euskaraz egiten dutelako, hori erabili behar dugu. Eta euskaraldiaren erraminta edo tresna erabilita, ari guneekin eta jakina hori nabarituko dugu gure egunerokotasunean euskararen erabileran. Hori batetik. Eta bestetik, atletikek guk uste dugu gizarteari ere euskaraldiarekin batera ekarpen bat egin aldiola, ez? Atletikek oihartzun handia du egunerokotasunean eta jakina erabili behar dugu hori, oihartzun hori eta euskaraldia gizarteari ekarpen positibo bat egiteko eta euskararen erabileran eragiteko. Beraz, haupa atletik eta haupa euskaraldia.